Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara? Astelena da, bizipozez gainezka etorri gara lanera, eta gaur bizipozari buruz hitz egin behar dugu. Arratsaldeon guztioi, Agipase elkarteko kideak hemen izango ditugu familia gatazketan nola laguntzen duten azaltzeko. Eta eredu bat bideokliparen sortzaileekin ere izango gara. Beraz, badukagu saltxa. Eta gure gonbidatua, Review Aita Mari EITB-ren proposamen berria aurkeztera dator. Mediterraneo erdialdeko migrazio krisia jorratzen da bertan, sare sozialetako euskarri desberdinetan zabaldu ahal izateko. Biba Asier Sánchez! Biba! Biba, Zera ongi, Biba, zu. Bai, interesgarria ematen du, eh? Oso, bai, oso. Ikusiko dugu. Eta bertso ere interesgarria izango da, ezta? Bai, ja botako dugu. Bai, tita, bixi. Hasiko naiz? Ba, hasizu. Zer moduz doa Xabi, zure astelena. Primeran hau da nere egunik onena. Larun batean falta zitzaizun kemena. Txintxo pasadut asteburu dena. Ta Endaiako festak nola joan dira. Autotxoke barruan gira eta bira. Txoke denak hau bezain goxoak balira. Gaur ere egon gaitezen elkarri begira. Elkarri begira, biba gu! Eta biba zuek! Bizipoza, eredu bat. Az gaitezen bizipozaren elkarte eta abesti bideoklip gehiago ezagutzen. Gaur, Agipase elkartea ezagutuko dugu eta gurekin izango dira Ainhoa Agirrezaldegi eta Goazenekoak. Agipase elkartea familiako gatazketan laguntza psikologikoa, juridikoa eta orientazioa emateko sortu zen. Eurek diote, gurasoek banaketa ondo egiten badute, haurrak ondo egongo direla. Gurekin da Oiana Arruti. Arratsaldeon, Oiana. Arratsaldeon. Oiana, Agipase elkartea ezagutu behar dugu zurekin, eta esan dugu hasiera batean banaketa prozesuan zeuden gurasoi laguntzeko sortu zela. Hori da, 1984an sortu zen, eta bueno, beharrak ez, detektatzen ziren, kasu horretan, bai orientazio juridikoa hartzuten jakiteko pixkat nola egin prozesua, laguntza seme alabekin. Orduan, elkartea sortu zen eta orain arte. Dena den hor bidean gogoeta interesgarri bat egin zenuten eta konturatu zineten bestelako arazoak konpondu beharra ere bazego gala, ezta? Bai, 2016an hausnarketa bat egin genuen, zeren nabaritu genuen, elkartera etortzen ziren pertsona eta familia askok ez dela bakarrikan, bananketa prozesu batean, baizik eta beste egoera batzuetan zeuden, eta etortzen ziren laguntza eske. Orduan, hausnarketa bat egin ondoren, erabaki genuen Agipase izena mantentzea, baina bai eraldatzea pixkatez. Erderaz gainera zen, madres, padres, separauz eta bar, eta orain da, arreta integrala ematen zaio famili krisi aldi osoari. Baiz, azken finean, banatzen den bikoteaz gain, edo gurasoez gain, seme alaba daude, aiton amonak daude, familia oso bat dago hor. Hori da, bai. Eta baita ere etortzen ziren, beste pertsona batzuk, non zeuden, momentu txar batean, bai, baina agian bikote bat, eta esaten ziguten, ez nahi dugu bananduna, bai, baina laguntza behar dugu horren inguruan. Beraz, zabaldu behar izan genuen, eta gaur egun arte. Eta nolako izaten da zuengana jotzen duen familia, bikote edo pertsona horren lehen kontaktu hori? Lehen kontaktua beti telefonoz izaten da, jende asko kontaktatzen du gurekin, lagun batek esan didalako hemen egontzela, lagundu zeniotela, bai beste batzuk seniden bitartez,
baita ere beste profesionalen bitartez, bai, edo bai gizarte zerbitzuetatik, edo ikastoletatik, bai, orduan, pertsonari telefono ematen zaio, eta beti elkartera kontaktuan jartzen direnean, nerekin ematen diote hitzordua, eta ni gizarte langilea naiz denez beti nago beraiekin, ez, lehenengo aldia, eta lehenengo aldi hori beti da informatiboa soilik, hau da, konpromezuri gabe, eta nik ikusteko pixkat, ze behar dituzten, zer kontatzen duten, zein den beraien egoera, eta horren inguruan, nik esplikatzen diet baita ere, nola prozesua, ze nolako zerbitzuak ditugun guk, eta gero deribatzen ditugu, bai edo gure zerbitzuetara edo zerbitzu komunitarioetara baita ere, bai? Aipatuko ditugu gehien errepikatzen dire laguntza premiak, eta bat da zuk aipatu diguzuna, bikote harremanean arazoak izan bai, baina ez dutela banandu nahi. Hori da. Bai, asko maite gera edo maite minuta gaude, baina arazoak ditugu, bai, orduan laguntza behar dugu, ez dugulako banandu nahi, bai, orduan horrelako kasuetan zer, badira bai edo bikoteko terapiak, bai, edo horrelako zerbitzuak badira, orduan, lan pertsonal bat egiten dute, bai, kriston lana, beraientzako, baina noski, posible da, bai, horrelako egoeratan gero lan pertsonal bat eginda azkenean beraien erlazioa bideratzea, ez, azken fine batean. Eta bada, errepikatzen den beste laguntza premia bat, kasu honetan Aiton Amonen figura sartzen da, badaramat urtebete biloba ikusi gabe, semearekin edo alabarekin haserretuz geroztik, ezin dut bere ikusi, zer egin? Hori da, ez? Bai, Aiton Amonak batez ere azkenengo 2-3 urtetan asko etortzen zaizkigu, ez? Horrelako kasu batzuetan. Gu beti deribazioak izaten dira bitartekaritzako zerbitzuetara, bai? Guk bai elkartean horrelako laguntza dugu, bai Eusko Jaurlaritzako zerbitzuan, bai? Baina batez ere beraiei informazio ematea, ez? Horrelako zerbitzuak bedirela, bitartekaritzako zerbitzu batean beraiek, hau da, amona batez ere, ez? Amona eseri daiteke, guk baita ere saiatu gaitezkez, bai semearekin baldin badu, edo bai alabarekin kontaktuan jarri, eta bitartekaritzako zerbitzu batean, erlazio hori bideratu gaiteke, batez ere txikiarengatik. Bai, batez ere txikiarengatik. Bai, horixe bera, umea aipatu duzu, eta oiana, umeak babestea da, esango dugu Agipase elkartearen helburu nagusinetako bat, ze sarreran esan dugu ez da, zuk diozula, gurasoak ongi baldin badaude, umeak ongi daudela. Noski. Hori da azkenean gure helburu nagusia, eta zerbitzu guztiak eta guk egiten dugun azkenan interbentzio guztia ez, eta zerbitzu guztietan helburu horretarako da, ez? Azkenean eta beti transmititzen diogu hori, ez? Bai gurasoei, edo gainontzeko senideei, ez? Prozesua laguntza eskatzen baldin badezue, lan pertsonal bat egiten baldin badezue, eta bideratzen baldin badezue, beraiek ondo egongo dira, bananketa prozesu batean edo beste motako krisialdi batean. Eta umeekin zuzenean lan egiten duzue? Behar baldin bada, bai. Saiatzen gera, umeak ez ikutzen zen horretarako badira, ez? Beste zerbitzu konkretu batzuk. Baina egia da, batzuetan badirela kasu batzuk, edo bai diputaziotik derivatutak, edo gizarte zerbitzuetatik, non bai eskatzen diguten laguntza, ez? Agian interbentzio zehatz bat egiteko, orduan zerbitzua badugu, bai? Behar izan ez gero, zerbitzua badago, eta psikologo badaukagu horretarako bakarrik, bale? Oian, esan diguzu gizarte laguntzailea zarela, baina guri esan digute Agipaseko familia medikua zarela zu. Bai, horrela ditzen didate, bai. Zergatik? Azkenean pertsona, elkartera etortzen den pertsonak lehenengo aldian erekin etorri behar dute, eta ni beti ikusi behar den lehenengo zer gertatzen den, zer kontatzen duten, zein den egoera, diagnostikatu egin behar dut pixka bat, ez esaten zaiona. Orduan, horregatik da, beti ditzen didatela hori, ez. Gainera egia da askotan, agian pertsona edo familia badator, eta esate dizute behar dugu laguntza honen inguruan, baina badira beste goza batzuk non oraindik ez daudela pres kontatzeko, ez? Orduan egon behar gera pixkator hausnarketa bat egiten, ez? Eta pixka pentsatzen, ze zerbitzu datorkion hobeto, eta ja gero pres dagonean daukan guztia eta gertatzen ari den guztia adierazteko. Aizu, Oiana, eta zuen gana jotzen duten familiak lortzen dute euren gatazka konpontzea gainditzea? Batzuk bai, beste batzuk ez. Azkenean,
badira pertsona batzuk non pres daudenez, horrelako lan pertsonal bat egiteko, eta momentu txar bat pasatzen ari dira, baina laguntza eskatzen dute, eta laguntza eskintzen duten diozutenean azkenean pres daude ez, baina beste pertsona batzuk agian etortzen dira oso blokeatutak, beste familia batzuk etortzen dira oso berandu, ez adibidez, bananketa prozesu batean, baina agian judizializatuta dago, ez. Orduan hor zailago izaten da, azkenean beti pertsonaren gaitasuna beti klabea izango da, ez? Eta funtsezkoa horrelako lan bat egiteko. Jarrai dezagun Agipase ezagutzen, horretarako Amaia Agirreri ere kaixo txiki bat esango diogu. Amaia Agirre, arratsaldeon, gaur Agipase elkartea ezagutzen ari gara, Biztipozaren barruan. Zuk zer azpimarratuko zenuke elkarte honetatik? Arratsaldeon, elkarte guztiak premia batetik edo elkartasun gogo batetik sortzen dira. Kasu honetan esango nuke elkartasun hori batera ezina denean sortzen diren premiei erantzutea dela. Harreman haustura batek beti dakar digestioa egin beharra eta bere transizioa eskatzen du. Eta hor bestaren denborak, lekua eta sentimentuak errespetatzen ez badira, balantza beti egongo da desorekan. Erdibiderik aurkitu ezean, bide erdian geratzeko arriskua, hoxe da ikusten dedana, eta erdigunean egon beharko lukeen seme-alaba, ertzeko jokaeren txampon truke bihurtzea, ez? Beraz, nora ezean dabilen bikote edo familia bati bide egokia eta zuzena zein dan erakusteko iparrorratza eskaintzen duen elkartea izatea, ezinbestekoa. Eta horretarako uste dut prest egotea dela gakoa, ez? Laguntzen uzten jakitea ez da erraza askorentzat, eta norberak legea bere eskutik baino hobe legez eta aholku ez dakitenen esku utzi. Guk ere gure bideari jarraituko diogu, Amaia Agirre eskerrik asko, eta beste lagun bat izango diogu. Etortzeko duela 18 urte banandu zen Arantxa, eta berak hartu zuen 2 alaben zaintza. Laguntza handia izan da berarentzat, Agipase elkartea, eta pozik ikusten du banaketak ere asko aldatu direla gaur egun. Gurekin da Arantxa Bergara. Arratsaldeon. Arantxa, ongi etorri. Hortxe. Lasai. Ongi etorri, Arantxa. Arratsaldeon. Arantxa, zu noiz banandu zinen? Orain 18 urte banandu nintzen, eta, 2 alaba nituen, eta ditut, oraindik. Eta bat 6 urtekoa eta beste 13 urtekoa. Honen heldua dira, ja. Arantxa, zuen banaketa akordioa diskidetsua eginda izan zen? Bai, bilek ados jarri ginen, denetaz, baina, gauzak asko aldatu dira pixkat hori esaten genuna pixka bat, ez? Nik ikuste dut, nire modelua izan dela banaketa zaintza ni bakarrikan hartu nuela, ez? Eta orain gauzak pentsatzen dut aldatu dira asko. Esan duzu, garai hartan 16 eta 6 urte zituztela, zuen txikiek, nola hartu zuten banantze prozesu hori? Neko ondo, nik uste dut pixkat oiana komentatu dudana, ez? Zuek bileken artean esan genuen, esplikatu genion gauza, nola izango litzateke mendikan aurrera gure bizitza, eta pizka bat lasaitasunetik hitz egin genuen. Orduan nik uste dut hori oso garrantzitsua da. Askotan bikotea oso gaizki daude bien artean eta azten dira eztabaida, eta orduan hor sortzen dira arazoak. Baina, ja erabakiak bilen artean ondo badaude, eta transmititzen badezute ondo gauzak eta lasaitasunatik, nik uste dut hori oso garrantzitsua da. Arantxa, aipatu diguzu garaiak asko aldatu direla, legeak ere aldatu dira. Garai hartan, zuk hartu zenuen, gehienetan emakumeak hartzen zuen aurren zaintza. Hori da. Guk ez ginen ez da planteatu posible zela beste modelo bat, adibidez. Eta, eske guk orain pentsatzen dut, bueltatzen nahi zatzeraka, eta posible izango zen zaintza partekatua bat egitea. Hola hartu genuen, nik hartuko dut zaintza umeaina, eta, laguntza denakan, baina pixka bat, bea, eta lagunak izan geha beti, ez gara baina gaizki moldatu. Baina nolatan dena nik prototipoa zen, asteburu bat aitakin, beste ban erekin, eta astean zehar pare bat egun aitakin bisita egitea. Eta gukolaz hasi ginen, baina egia da nik beti
bueno, ikusten nun nire alabak behar zutela gehiago aita ikustea, eta orduan behan nahi zunean, nik beti, bueno, pues, aita etorriko da, bueno, pues, primeran, joan aitakin, eta, bueno, hori ez genuen betetzen, baina bai hori modelo hori ez, asteburu bat bestea ez, eta modelo hori, eta, klaro, nik orain pentsatzen dut hori, bueno, ez dala ona, zeren, bilekin egon behar dute seme alabak, ez? Karga handia izan zen hori zuretzat? Bai, azken finean dena kargatzen zehazuk, azkenean dena etxeko lanak, eguneko, eta gero nik ere etxetik kanpo egiten nun lana, eta orduan dena denetzako zen. Aita zen bisita, hori, tortze zen, buelta bat ematea behiekin, edo futbolea eman, edo ez dakizet, eta bueno, integratze zen, baina oso gutxi zen, bueno, modelu hori zen, ez? Azkenean, gero etortze ziren etxera, eta etxeko lanak amakin. Azkenean, hori, hola zen, futbolea edo inglesara, baina gero amakin. Modelu hori, bueno, hola zen, eta, bueno, esaten dizutena, ez ginen, ez da, planteatu beste modu bat, ez, desberdina. Okerrez baldin bagaude, 2015 inguruan etorri zen lege aldaketa, eta handik aurrera, zaintza partekatua. Bai. Lehen aukera, bi gurasoentzat alegia. Bai, hori, nik hori ikusten dut, bueno, askotan behiratzen dut parketan, eta ikusten dut hori zaintza aita eta ama iten dutela. Eta askotan aita ama baino gehiago egoten dira, eta nire modeluan, zuk ikusten zinen, eta parkean bakarkan emakumeak egoten ginen. Eta nik egin un kuadria eta dena, parkean emakumeen kuadria. Zeren azkenean hori emakume ginen denak, eta orain ikusten duzuk, eta edo ikastelako gerteeran, gizonak eta emakume denetik handaude, eta aitonak eta mona ere, baina baina leheno beste modelo oso desberdina zen. Arantxa, zu diozu, banaketa batean maitasuna dela oinarria, ez da? Gurasoek seme alabei transmititu behar dien hori. Bai, hombre, nik uste dut gehienez hor egotea beti, ez? Jakitea aita eta ama hor daudela bi figura horiek denetarako eta betirako. Hori da beti. Eta banaketa prozesuan ez pentsatzea galtzen dezula bidean. Ez baiti, aita ama beti hor egongo dira, nahi dezutelako, edozen gauzatarako, hori da garrantzitsuena, sentitzea hori, gertasun hori ez daki. Arantxa, zuri zertan lagundu izu Agipase elkarteak? Bueno, pues pizka bat hori, nik ere egon nintzen psikologa batekin, esplikatu zidan, biek transmititu behar genula umeari, biek elkarrekin egotea, ez bat, esatea gauz bat eta bestea ez, beti gauza biek esatea, eta ez daki erabaki ondienak, beti bere eta nik egin dugu, ez? Aieka betetik bat eta bestetik ez, beti, bueno, elkarri ez dakit ze nahi zuten ikasi, edo ze ez daki zer, bueno, erabaki dugu, bueno, ja, orain pentsatzen ari naiz azkeneko gauzak unibertsitatea, edo ez daki zer, dena hori elkarrekin egin dugu bere eta ni, ebakuntzak, noa emango dugu, edo beti elkarrekin egon geha horretarako. Eta hori dean ikuste transmititu behar dela. Bai, gurasokidetasuna lantzea, ez? Bai, hori da. Eta orain zuari zara Agipase elkartean bestei laguntzen? Bai, hori da, nik orain lan egiten dut elkartean, eta, bueno, bai, bitartekaria naiz. Bitartekaria naiz. Eta, bueno, hori transmititzen de berriro, beti ez, hori, hola, eta lasaitasunatik planteatu berdia gauzak, ez, zaudenean oso azarre, eta hori transmititu zure semean lebei. Hori ez, beti zure azerreak utzi behar dituzu beste aieka batean, eta beti lasaitasun bat ematean. Hori saiatu behar. Bai, ze askotan ikusten dugu, ez da, banaketa prozesuak nola, traumatikoak edo izan daitezken, horretarako zuk zerra holkatzen duzu, Arantxa? Jo, nik egingo nuke lehenengo gauza nik egenuna, terapia egin, ikusi zu lasaitu, eta gauzak ondo egin, eta, bueno, gu terapia egin genuen, oza, bilek, eta ikusi genuen nola inber genuen gauzak, eta, bueno, eta entzutea profesionalak. Profesional batei, zu medikoa joten zarenean bezala, pues, hemen gure medikoa, ez? Pues, gure profesional bateana nola egin behar ditugu gauzak, eta hori, eta ez pentsatzea, bueno, ateako da, edo ingo dut, edo lagun bat esan dit, ez dakiz, ez. Behintzat informazioa eskatzea, eta esan, bueno,
bananketa prozesu batean gaude, zer egin behar dugu edo nola egin dezakegu. Umei laguntzeko edo prozesu guzti honetan, orduan horrelako zerbitzuak bai dira eta oraindik ez ezagunak izaten dira familientzako. Orduan horrelako momentu batean behintzat informazio hori jasotzea oso garrantzitsua da. Orduan gure lehen aholkua beti da. Bai, Informatu zaitezte eta gauzak ondo egin ditzazkezue, lasai. Eta horretan asko lagundu dezake musikak, adibidez, ezta? Horren baduzue eredu bat izeneko kantua, larun batean aurkeztu zen, Zipozaren aterkipean. Zer moduz, gustatu zaizue abestia? Asko. Asko eta oso eskartutak. Eskartutak gaude. Oso eskartutak egin duten lanaren gatik, eta ere Ainoak ez, abeste egiterakoan, liuratuta ginen ikusi genunean. Bai, pentsatzen genuen behar erakutsi ziguntzen lehenengo letra ikusteko eta esaten genuen, bueno, gure hitzak, bere hitzak, gure ideiak hartu ditugu, esaten genuen, bai, bezke dago oso ondo, bai. Oso ondo isladatzen du guztia. Bai, hori da. Berehala sartuko dira platora abestiaren abeslariak eta hitzen egilea ere bai, aurretik entzun dezagun, Agipase elkartearen abestia eredu bat. Familian sortu dira galderak eta dudak, beraz horrek sortzen badu beste eredu bat. Zaintzen nauten oso polita, eta oraintxe esango dugu protagonistei sartzeko Bizipozaren baitan Agipase elkartearen abestian parte hartu duten artistak sartuko direlako orain hitzen egilea Ainoa Agirrezaldegi eta abeslarietako bi Joanes Etxebeste eta Maria Redondo. Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon. Joango gara hiruekin hitz egiten banaka, Ainoa ze kanta ederra. Eskerrik asko, familietatik etorri dira hitzak nola bainik forma eman egin, baina batez ere haiek esandako gauzetatik. Nola jaso zenuen zuk enkargua bestia egiteko, Ainoa? Bizipoza elkarteko Leirek deitu zidan, gainetik ezagutzen nuen proiektua, baina esan zian, zehazki sortzaile bati edo eskatzen diotela elkarte bakoitzarentzako letra, eta pozik, taldi berian, urduriz, elkarte batentzako hitzak idaztea ez da, ez dakit abesti txoro bat egitea, edo ez dakit nola esan, batzuetan abestiak idazten ditugu zure gauzei buruz, ezta? Eta, beste batzuen emozioak jaso nahi dituzunean, pixko bat tentuz. Asmatu egin behar da, ez da? Bai. Maria eta Joanes esan digute, zotzen bidez aukeratuak izan zinetela. Zer gertatu zen? Hori, deia jaso genuen Bizipozaren proposamena, kantu honetan parte hartzeko eta proiektuan parte hartzeko, eta goazeneko lantaldea handia da, gure asko geha, eta denak motibatu ginen, baina denak ezin genuten, eta beraz, egin Eta gure community managerrak, Eiderrek, esan zuen, bideo bat bialiko izuet, eta jarri zituen danon izenak, papertxo batzutan, eta bideo bat intzegun, da justo guritu gauzitzagun, gurea, sortea, baina bai, hain polita iruditu zitzaigun danoi, danok nahi genuen parte hartu, eta azkenen alaxe egin behar izan zen. Azkenen laurok abestu duzue, Dana eta Anderrekin batera, nolako esperientzia izan da, abestia abestea zuentzat? Polita, ez, Maria? Bai. Oso gustora egon ginen, oso... Giro polita sortzen da estudioan. Giro epela bezala egon zan, eta oso ondo pasa genuen, hori ere esan behar da. Parre ere egin genuen, oso ondo pasa genuen, asko gozatu genuen. Eta, lako proiektu baten parte hartzea beti da aberasgarria, eta, gurekin kontatu izana ere, asko eskertzen da. Ainoa, zu Agipaseko familiaren batekin edo elkartu
elkartu zinen, oso okerrez baldin bagaude, edo kontaktuan jarri zinen beraiekin behintzat? Bueno, Joanekin jarri nintzen lehendabizi harremanetan, lehenbizi nahi nuena zen galdetzia Agipasek zer esan nahi zuen, ze mezu zeukan emateko edo. Eta gero Joanekin egoteaz gain, nire inguruko banatutako hainbat pertsonai ere galdetu nien, nola bizi zuten, zer nahiko luketen kanta batek jasotzea edo ze mezu eman nahiko luketen. Eta zein zen mezua Ainoa? Bereziki Oianak aipatu du, aurrak fokoan jarrita, hor dagoen estigma negatibo edo errukizko begirada aipatu ziaten. Askotan, esate bateako, irakasleek ere pasatzen dutenean informea urte batetik bestera eta aipatzen duten datu bat, eta haur honek gurasoak banatuta ditu. Eta, estigma asko egon daitezke, esan edo familia bakoitzak eukiko dugu atzean gure motxilatxoa, eta banatua izatea batzuetan ona izan daiteke, esan nahi dut, niri oso ausarta iruditzen zait banatzeko erabaki hartzea. Baina, edo nola ere asko aipatu zidaten nolako estigman ezkor bat edo zegoela banatze prozesuen inguruan. Zuek, Joanes eta Maria, ezagutzen zenuten Agipase elkartea? Nik ez. Nik ez da ere, ez genuen ezagutzen, eta egia da, kantuaren bitartez, proiektuaren bitartez, eman digula ezagutza bat, eta proiektu polita, eta elkarte polita. Bai, eta ni oso barro sentitzen naiz, oso pozik gaude gu ere, nolabait ikuskatze prozesu horren parte izateaz. Ze hori goguk ez genuen ezagutzen, gure inguruko askok gehienek ere ez, eta honekin, espero dugu askoz ere jende gehiago jakitea, zer den. Bai, gainera, ez zuen aurpegiak egia da jende gazte askorengana, gaztetxo askorengana iristen direla, eta Joanes bada, esan bezala, mezua transmititzeko modu bat, ez? Bai, hori da, gure publikoan batez ere aujak dira, gazteak dira, eta kaso hortan ere, prozesu hortan laguntza ere behar dutenak, aujak izaten dira, familiak orokoean, eta aujak ere bai. Beraz, nik uste, gure baitatik mezua jasotzen badute, gian beste modu batetik ikus daiteke. Haino, irakurriko dugu zuk idatzetako estribiloa, abestian estribiloak, dio, familian sortu direla galderak eta dudak, eta beraz, hobedela sortu beste eredu bat, ezta? Bai, eta beste hitz hori kendu genezake, ez? Zuk aipatu zu Arantxa, eredu berriak behar dira batzuetan, eta eredugarria den bide bat hartzea, ez? Zalantzak baldin baditugu eta dudak baldin baditugu daukagun bide honetan, hobe beste eredu bat sortzea edo, baliagarriago zaigun eredu bat sortzea. Azkenean, familia bakoitza delako eredu bat, gure buru edo pentsamolde zahar hauetan iruditzen zaigu familia guztiak kanon berekoak direla, eta ia inorkeztu bat egiten gaur egun garai bateko familien kanonarekin, denok gara eredu diferente bat, ez? Eta, pixkat, begirada horretatik. Zuentzat, Joanes eta Maria, grabazio berezia izan da, batetik Xabi Zabalarekin aritu zarete, eta Xabi Zabala maisu handi bat, da? Bai, nik aitortzen dut, laukote honetan, ni naiz kantari txarrena. Eta beraz, niretzat, polita izan da, ze biligira elkar laguntzen, batek ez dakit giroa laitzen zuen, beste batek hotsa zuzentzen, Xabi hortzen ere pixkat gukudeatzen, eta gugure saltxan. Zuk giroa laitzen zenuen, Joanes, orduan? Nik gehiago bai. Beti dabil, beti. Eta Maria gehiago, Joanes, egizu hau agian nola, hau egin dezakezu hola, hau txaiman nola, eta hola zen. Ez flipatu da galitu nintzen ze azkarriten duten lan, eta ze efizientzi maila altua daukaten. Estudioa ere zoragarria zen, handia, eta oso eroso ibili ginen, lekua genukan danerako. Baina egia da, talde polita egin genula. Oso ondo konpondu ginen, oso ondo ulertu ginen, eta nik uste emaitzan ikusten dela. Egin genuen bilduta tzitza. Eta ze alaitasun eta ze bizipozarekin abestu duzuen hain gai zaila, esan dezagun, ez da? Bai, azkenean hori jaten duguna, egunerokotasunean dugu gaia, eta urbilean ere bizi dugu, jaten dut izan familian, izan lagunen artean, inguruan, eta hori kantu bat eskaintza ere importantea da, ze azkenean hain normalizatua izan daiteke edo ikusten dugu, baina oraindik gehiago erakustea normalizatzea, ez? Eta oraindik ikustea laguntza bat badogola. Bai, eta gero, puntu horretatik ere azaltzea, azkenen beste gertukotasun bat ematen dio asuntuari, eta nolabait mezua emateko modua ere oso garrantzitsua da. Eta holako kantu alaiago batekin gauzak azaltzea,
niretzat bermatzen du emaitza beste modu bateko izatea eta urreratzea beste modu batean. Oiana eta Arantxa, hemen dituzue artistaetako batzuk. Zer esango zeniekete? Mi esker lehenengo gauza. Ez oso eskartuta gaude eta ikusten da, ez bereek esaten zutena zein izan den emaitza, bai bideoklipa, Ainoak egin duen letra baita ere, guri eske pasada bat iruditzen zen. Bai, oso politia, gustatu zaigu pila bat. Bai. Askotan aurrak egoten dira zama horrekin ere bai, ez? Estigma dator gizartetik, baina behaiek ere ez dute zerbait on bezala edo jende askok izkutatu egiten du, aurra askok, eta hau bazen nolabait baimena ematea gure, aurren buruei, zerbait naturala, ona eta argira begira dagoen pausu bat dela banaketa, ez? Bai, banaketa, baina beti alaitasunarekin eta positiboa izan daitekela. Zaintzatik, ez? Hori da garrantzitsuen azkenean. Bai. Pentsa ze positiboa izan daiteken, bi bolako izozki batekin ere konparatu daitekela, begira. Zure familia, izozki batekin alderatu beharko bazenu, ze zaporetakoa dela esango zenuke? Lehen, bola bakarreko izozkia zen, txokolatea eta mentan astuta. Bai? Eta orain? Bi bolazko izozkia da, txokolatea alde batetik eta menta bestaldetik. Bai goxoa zure familia. Bai, oso goxoa, ikaragarri gustatzen zen txokolatea eta izugarri menta. Joanes eta Maria, ze irudi politia, ez da? Guraso batzuen banaketa irudikatzeko, ez da? Bi bola, bi izozki. Hori da, Eta goxoak. Bai, deigarria da ere, bai, mezu hori. Eta polita da, bi zapore, bi Hori ere zipen. banatutako ama batek emandako metafora da. Behaiek banaketa nola bizi duten, ez? Aurrek jaso dezatela bai txokolatea eta bai menta, ez dakiekela ezer falta, ez? Ainoa, bizipozarentzat eta agipasentzat hitzak egitea, behin ja prozesua amaituta gero, zer moduzko esperientzia izan da? Oso, ez dakit, eskertuta nago, zerbait barruragotik zautzeko aukera izateagatik, ez da? Askotan iruditzen zaigu azaleko, urazalean bizi garela gure eguneroko martxan, eta dana ondo doa, eta azkar bizi gara, eta gero beti gertatzen dira, putzu sakonagoetara jauzi egitea tokatzen dieneko garaiak, eta niri, putzu sakon honek emozio asko zaintzen erakutsi dit, eta entzuten, eta familientzat importantena zer dan ikusten, ez da? Amaia Agirre, arratsaldeon berriz, umeak babestea azpimarratzen ari gara, kantu ederra, eredu bat, familia eredugarriak sortzearen beharra. Bai, Ainoak oso ondo azaltzen du hitzez eta goazenekoek ahotsez. Eredu eta aukera aniztasunak bisteratu behar dira nire ustez. Formula eraginkorrena familiak osatzeko formulazio posible guztiak bistaratzea da nire ustez. Nik ala ere oso garbi daukat helduok askotan arazorik ez dagoen lekuan ikusten ditugula mamuak. Nire ikasle askok dituzte gurasoak bereizita eta gatazka baten ondorioz datorren haustura bat desiratzen ezten gertara bat izan arren askok kontatzen dute orain familia berritu egin zaiela. Guraso batzuk elkarrengandik bereizi ondoren beste bikotekideren batekin hasten dira eta haiek ere izan ditzazkete seme-alabak, elkarbizitza berri bat hasten dutela kontatzen dute. Aipatu duten moduan, seme-alaben ongi izateari begiratu behartzaio eta lehengoa izan ezarren horrek behar du lehentasun. Etxez agian maiztasunez aldatu beharko dute, baina maitasunez eginez gero etxea beti da etxe eta gurasoak beti teilatu. Haupa, Amaia Agirre, eskerrik asko, plazer bat izan da beste behin zurekin hitz egitea. Agurtu horretik, erakutsiko dugu, mundu berri bat guztiontzat Hirugarrena, bai, eta hauxe da disko honetako lehendabiziko bideoklipa. Eta hauxe da ezagutu dugun lehendabiziko eredu bat Agipase elkartearekin solasean. Eta astez-aste, besteak ere ezagutuko ditugu. Agipase elkartea eskerrik asko, Ainoa, Goazenekoa, kantu zoragarri bat egin duzu denon artean. Orain, eredu bat horrek egan egin beza, Euskal Herrian eta munduan. Nahi duzen arte, ondo izan? Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Eta gozen aurrera inauteriak hastear dira eta Gontzal Dorronsoro Iturenen izan da zuei eguneko bideoa lantzen. Gaur urtarrilako 30, urtarrileko azken astelena da, eta horrek zer gure dugu esan. Ba joaldunak zuretatik bertara Iturenera etorriko direla, eta gu bai. Egunon, Lazaro. Hola, berdin. Zer ospatzen da gaurko egunean? Gaur da hemengo egunikena handina, inautidik eta astelena. Eta gaur iten dugu hemen besta. Orduan, zubietuko getortzen dire, ahortizera, iten dute bian bueltatxoa, saldak hartu, eta gero gu atetzen gara bidera. Hor, zubien ondora, eta denak etortzen gara honea, eta hemen iten dugu gian bueltatxoa herriri, harrera biauriri, eta besta handia izaten da gaurkoa. Oin ikusko duzu hemen neskak ere ateatzen gara, neska bestitzen nola iden, eta hori nireteko pozgarria da, porque ikusten duzu emazala, hemen arro ikarria da, Ez da lehenengo aldea joan duen bezala, ez da? Ez, guain dela 10 urte dola hasi nintzen, 5 urteekin, eta, bueno, aurten berri zan. Iraidea, zeluko ustazu zer da grazun gainean? Bai, lehenbiziko tunturua, gero hemen ardi, bueno, larrua do, isopua, zapia, eta, gero ja barka eta zapina. Dire joare batzuk, bueno, itxan dute soinu handia. Gero ez dako zu bizkarreko minik? Bueno, bai, pixko bai, gerritako gehien bat. Guardion, zu nor zara? Pentsetan dut zuk ezio zulea berbagin, ez da? Beha, giro hona dago, ez da? Koderia, zema duz? Gi. Gaurko plana zin da? Joari jotzera. Dantzatu musikakin. Eta zer ingo duzue gaur? Herriri buelta eman, eta gero zubietari eta ortiztara eske joan. Tamar gara lasagara eta lasagan elkartuko gara denak, eta etorriko gara onata. Zarata asko egingo duzue? Seguru nahi. Oiek asko pistatzen dute? Haunitz, haunitz ez. Bueno, pixkot. Hala ere, jantzi hauekin hotzik ez duzu pasako, ez da? Bikote, zein da gaurko plana? Pues bizko hemengo tradizioa eta behitzera eta goiz pasatorri. Bueno, behintzat hemengo ohitura edo ezagutzea eta egun pasatzea hemendikan. Eta urtero etortzen zarete edo lehen aldea da? Aurten ere lehenengo aldea da, beti, bueno, ezin izan dut etorri eta, bueno, kuriosia denun ikusteko hemengo tradizio lokoaen eta zuzenin ikusteko. Kuadrilla handia etorri zarete, ez da? Moitu ikusiko dugu hor. Bakarrik ezarete etorri? Gertuekin eta lagunekin, bai. Giro polita dago, ez da? Bai, giro polita, bai. Ze bideo polita Iturenen, Gontzal, eskerrik asko, Mila esker, inauteriak. Bai, oso ondo, bai. Eta ze ongi gaur astelena, Bidal Salcedo, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon gure ikusle entzun guztietan. Bidal, ze ongi esan dut, baina astelenaren kontrako errezetarik badago, Bidal? Bueno, egon bai, esaten dela gripeak bezalakoa. Denpora emon eta joango da. Gutxi gora bera ordu batzuk, ez da? Nik uste dut onena Iturenera joatea, Maialen. Hori errezetarik onena. Bidal, gaurko gaiak gizartearen gehiengoari eragiten dio, zein dira gaurko sintomak? Begiratu, sintomat izango dira zer ikusi dauketene urdailarekin. Ikusiko dugu batezbe horrelako kopuru esango dugu, lehenengoa, mina. Hor, urdailaren inguruko mina. Bigarren izango litzateke, urdailan ez du ezer igertzen, sintomarik ez daukagu, begitu zein desan gauze, sintoma batzuk, sintoma gabe, eta hirugarrena arduraduna. Eta zein izango arduraduna horrelako, esaten dena, bakteri berezi bat. Esango dugu zein de berezitasuna eta zein den. Bidal, asintomatikoa dela edo izan daitekela esan dezakezu, baina horrek ez du esan nahi beti larria ez denik, ez da? Hori da. Pentsatu behar dugune batez be. Kupurutik, batez be gure esaten dana biztanle munduan guztiak hartzen badoguz, 4tik 3 izango dugu gurekin hori bakteria. Bai, Bai. Gu daukagu eta ez dakigu. Eta ez dakigu,
ez dekona sintomarik. Sintoma taukanak, Badaki. badaki zozer sortzen dela, eta orduen hasiko da gure bidea zertarako. Sintomaren ostean egiteko frobak. Hori izango da. Az gaitezen, zeri buruz ari gara? Ze bakteriari buruz ari gara izketan? Helicobacter pylori. Helicobacter pylori. Zer da helicobacter? Helicobacter. Bakteri berezi bat. Eta berezitasuna zein de. Bizidala gurekin, begiratu, ez hogeita hamar urte ez, milaka urtetan gure evoluzioa joan da hemen mundu honetan, bera jarraitu du gurekin bizitzen. Lehenengo berezitasuna, hori. Eta guk ezagutzen du bera, orain 40 urte direla. Lehenago ez dagoen ezagutzen. Beratu zein berezitasuna. Eta segiti dago inbeste denpora eta inbeste urteetan hor egonda gurekin. Gustura dago, Gustura dago, baina berak ikasi dugu ze bat. Ikasi zuten momentu horretan, hor egoteko, esaten dana hor inguru horretan azidoarekin, babesak egin behar duzela. Eta beste bakteriarik eta beste mikrobiorik ez dago gure urdailean. Bera bakarri bizi da oso gustura bizi da. Argi dago. Eta zer egiten du? Egiten duena da gauze bat, esan dugune. Batez be, aprobetxatu hor gure ondakinak dagozenak hor, urea, eta urearekin transformatzen du berak, eta egiten duena da bere inguru giroa, hor bizitzen den bere tokien, egiten duena da galdu azidoa eta purtsuet, esaten dena, igon gure pH-a. Besterik ez da hori baina hori de berezitasuna. Eta berak ikasi deu, milaka eta milaka urtetan horrela dizila primeran. Eta gu baino gehiago dire munduan. Pentsa. Ze lautik, lautik irua dugu, hemen iru okauz, beste balitik hor, lautik iru. Bueno, ezagutu ezagun hobeto helicobacterra, Gontzal Dorronsoro, espezialista batekin izan da. Alain, zer da helicobacterra? Helicobacterra gure urdailean egon daitekeen bakteria bat da, gure ingurunean populazioaren erdia eukidetesako guna gure bizitzan zehar, eta pertsona gehienetan ez du inolako problemari garatuko. Orduan esan dezakegu ohikoa dela. Bai, gure ingurunean ohikoa da, garapen bideko herrialdeetan pizkatxo bat gehiago, garatutako herrialdeetan pizkatxo bat gutxiago. Zelan kultatu gaitezke? Gazteak edo aurre garenean, gehienetan eskuak beti ahora eramaten dugu, eta eskutxatuta dauden biztanleek, goloskienekin doa uretara, ibaietara, eta hortik hartu dezakegu. Batez ere, hori zentralizaturik ez dagoenean, agerta daiteke gero eta gehiago. Zeintzuk dira sintomak? Sabeleko mina eta daiteke, gora-galeak edo, gehienetan beste batzuk pasata zentzen dena, eta batzutan sistema immuneak bakteria menderatzen du, baina askotan bakteria geratzen da, isilpean, urteetan zehar. Pertsona guztiei berdin eragiten die honek? Ez, patogeno guztiak bezala, bakoitzak badaukagu gure predisposizioa gaixotasunak edo sintomak pairatzeko, pertsona ia gehienek ez dut inolako problemarik izango, eta gero daude biztanleriaren porzientai txiki bat, ultserak garatu ditzaketenak. Kantzerra sortzera heldu daiteke? Bai, infekzio kronikoa izaten denean eta urdaileko minbizia garatzeko predisposizioa baldin badaukagu, gure familian, sentatekoen artean urdaileko minbizia entxindarin bat baldin badaukagu, horren erradikazioa gomendatzen da. Alain, eskerrik asko helicobacterren inguruan informatzeagatik. Eskerrik asko Gontzal eta Alain, Bidal, helicobacterrak eragindako sintomak larriak ere izan daitezke beraz? Izan daitezke ez, baina behitu, batez izaten dira sufritzen dutena pertsonak asko, ze egoten zara egunero, pentsatzen beti daukazule hor putzituta bezala. Gaizki tripa ez da? Gaizki tripa. Esan dugune, mina, sarriten, sintoma dugu zen horri torriko da, mina, bihotzerrea, eta egun guztiak bat eta beste sintoma guztiekin jarraitzen badugu, zer da oso
kezkagarria. Eta horregaiti da batez bezabi. Gogaikarria ez da, esan. Bai, egoten zara beti egon izinik. Hogera zoaz lorik egin ezin. Egoten zara pustuta, tripa, minduta, bihotzerria. Eta azken baten horre egiten dutzu, azkenengo pozoa. Apetitua begaldu. Azken baten, joaten da gure gorputza esan dugunez harriten. Ez da bakarrik gorputza. Joaten da gero emozio eta animoaren arloan be ordua. Danatoz leku betetik. Eta Bidal, kasurik larrienetan esango genuke bestelako arazo batzuk ere sortu daitezke? Bai, begiratu. Ikusten dugunean, hor dagola, horretan iduena da, horri sintomak hasiak lehenboten horlako kaltegarritasuna. Ze izango dira, batez behiru izango litzateke ez, beti gastritiza, esaten dana, itizadeko, dauelako urrututa, esaten dana gure urdaia. Bigarren izango litzateke, gastritiza iten badolako sauria, ultzerak sortzen direla. Eta beste batzutan sortzen dira minbiziak ere, posible da jarraitu dinamika horretan, eta minbizi batzuk ere, batez be, hor, inguru horretan urdailan, eta beste toki berezitan ere, posible da. Hala ere, jendea lasaituko dugu haukasu gutxitan gertatzen. Claro, hori da oso gutxitan, behitu, pentsatu, sintomak izango dire, ikusten dugunean dekogule, batez be kontakto bakterio horrekin, 10-etik, 10 pertsona kontakturekin badakoz, izango dugu 8 edo 9 sintoma gabe. Bizi dira berarekin oso ondo harremanatan bere bakteria eta gure gorputza oso harreman horretan normalatokaz, oso lasai. Baina bat edo bi gaien dipe, hasten dira sintomak egertzen, eta izango litzateke gastritiza, ultzera, eta beste batzutan, beste pausoa dana minbizia. Baina oso arraro. Eta Bidal, zelotura dago helikobakterra eta osasun mentalaren artean? Antsietatea eta depresioa eragin ditzake? Beitu, pentsatu guze bat, egoten zaranean batez bezan dugune, hainbeste urte gurekin, orain dino ez dakigu azelako arazoak eta azelako hobekuntzateko asun gure horrek kaltegarritasunak. Hobekuntzak, azten gara pentsatzen, hainbeste urteetan, hainbeste mila urteetan dagoen gurekin bizitzen, pentsatu behar dugune da hobekuntzak ere horregongo direla. Kaltegarritasuna badakigu zeintzuk izan diran, baina eurekaz lotuta beti izango da animoa, depresioa, sortze horrelako esaten da lesioak. Baina ez bakarrik hori, ze gure sistema digestibo guztia konektatute dago gure nervio sistema zentralarekin. Urduri gago zen ez gertatzen da, estresarekin nago, enago gustura estresatuten nago. Ibiltzen zara beti digestioarekin. Dana lotuta dago. Dana lotuta. Orduen dudabari zabi, lotura eta gozela dudabarik. Eta antzemateko ze teknika daude? Bagiratu, esan dugune, sintoma badukaguz, guretzako izango litzateke argiena, ia posible dan ikustea, ikusi bakteri hori. Baina, ez pago ikusten, zer ingo dugu, beti jarraipen ingo dugu, bere ez du ikusten, baina bere gerizpe irudiak posible da jarritzea. Eta orduan izango litzateke, bat, sintomatikoak gastroskopia. Gastroskopia zer da, azken baten, eskopia esaten dana da, tuboa sartzen dozku digestibo ikusteko agotik, goten gara lotan, ikusten dozku agotik eta joaten ikusten gure urdaila eta inguru horretan. Orduan horra joango da. Ikusten dugu lezino eta gozela, esan dugune, ultzerak ero, zeitatugu. Hartzen dugu muestratxu bet, eta hori muestria joango da laboratoriora, ikusteko zer dauen hor. Eta ikusteko dugu beti geuzebi. Ia ber, horri zelulatan minbizirik ero hasi bat sortzen, horretara, fitologia, eta posible da egitea, esaten dana beti, horrelako kultiboa. Kultiboa zer da? Jaten emon. Eta jaten emoten dutzu zer emon gotzure, esan dugun, helen? Azidoa. Azidoa aurretik. Zeberak ingo dugu azidoari, enkongotze, baina urea. Zeberak urearekin, esan dugune, urearekin zer egiten du. Egiten duena da, berak, landu hori urea, eta azidoari berakada emon. Orduan egiten duena da, holako bikarbonato bezala gure gorputzean. Horri tire geuzebiek sortzen direna. Eta atxa, Bidal? Hori, orduen horagoaz horra. Egiten badugu da bikarbonatua sortu, horrek esaten nahi duena da, anhidrido karbonikoa, beste dozeit gorputzeko zelula bezala, sortzen dela. Eta hori sortu orduen, zer egiten dugu? Besterik ez, arnazetan kaleratu, baina arnazketa egiten dozkuna da kaleratu. Eta hori izango litzateke erantzuna. Eta hori da, hori froba famoso esaten duen da beti, arnaz proba eta dinezu. Eta zer ikusi dauko arnazak eta gure urdailak. Hori da, sortzen dauelako, horre bitxotxuek, horre bateriatxuek egiten dozkune da,
zer da, besterik ez hori baino, anhidrido karbonikoa sortu, eta orduen gure birieketatik kanpora urten. Bidal proba egin behar genuen, baina agian urrengo baten egin dugu. Hor itxik dugu ikusteko. Jenteak ikusteko zelan hori izan. Bata da kontrola eta bestia erantzuda. Oso ongi. Urrengo batean praktikoa egin dugu. Oso ongi. Eskerrik asko Bidal, Ondo izan, ez horregaitik. Eta urtu ezagun gaurko gure gonbidatua EITB-ren barruan, plataforma berria, formatu berriak airean dira, sare sozialetan mundura lau haizetara zabaltzeko, review aurkeztera dator. Asier Sánchez, arratsaldeon. Haupa, una justo hemenengoen jendearekin berba egiten, eta bai, minutu gutxi barru hortze izango naiz, gaurkotasun gaiak zelan kontatu bestera batera, eta review Aitamari inguruan berba egiten. Ikusiko duzue, zelakoa den proiektu berria. Asier Sánchez, mila esker benetan gurekin izatearen, eta kontatu diguzun guzti hori, oraintxe kontatuko diguzu review Aitamari gaurkoan. Eskerrik asko, Asier. Arratsaldeon guztioi, astelena indartsu hasteko bibazueken ondo egoteko pilagun hemen gurekin. Arratsaldeon bikote Jon Artano eta Mikel Elizegi ongi etorri. Arratsaldeon, gero beraiekin egingo dugu bai gure txokoak, bai geltokiak, baina orain gure gonbidatuari sartzeko esan behar diogu. Kazetaritza formatu berri bat asmatu du eta nondik norakoak kontatzera dator, gurekin da biba Asier Sánchez. Apa, Asier, gaizko etorri. Primera. Apa, Txapeldun, arratsaldeon, irakak meritu ahi. Nimatuta zatoz? Hombre, beti, ez? Goguarekin. Ja, arratsaldea hemen zego kaze onda, gogukaz, ez? Posten gara. Bueno, Asier, esan dugu review, Aitamari, formatu berria, berritzailea, nola deskribatuko zenuke review? Bai, review da gaurkotasun gaia kontatzeko bestera bat. Normalien, karo, albistegitan noten gari ez bizpairu minutuko berriak ematen, eta hau da, zelan heldu beste publiko batzuei, horretarako grafismoak alatu ditugu, hor ikusten dituzue, zelan hitz egiten dugu normalien jendigaz, mugikorrarekin, WhatsAppak bidaliz, telefono audioekin, eta horrekin edo formula horrekin, kontatuko dugu, kasu honetan, Aitamarin zer gertatu zen, eta ikusi duzuena, albistegietan ez du zer ikusirik, ikusiko duzuena review. Eta beste publiko esaten duzunean zesan izu jende gaztea? Adibidez? Ia, esan behar dugu, igual, 30 urteko jendiek, 50 urteko edo gizao, askok ez dutela ikusten ez da gaur egungo albistegiak, ez irakurri egunkarize. Orduan, batez ere gaztiengan dago zuzenduta, baina egia da, geroz eta jende gizau. Gu ezelako gazteak ere bai. Baita. Seguro nizue erabiltzen zuie telefono edo zertarako, edo metrun zoazie, edo autobusien, eta hor zoazie. Eta Asier, nondik okurritu zitzaizun zuri horrelako formatua, nondik etorri zitzaizun ideia? Bitzu hau da, neure kabuz ja egiten nituela berriak, nire zare sozial pertsonaretan, joaten nintzenean zute batera, edo normalien zeo zer, ez kontaten nuen story baten bidez, reel baten bidez, eta konturatu nintzen, jende askok esaten zidala, hori gertatu da Bilbon, hori gertatu da, eta dinot, ez zuia ikusi albiztegiz, ez. Informatuta daude, bestera batera, edo Instagrameko story bategaz, ja hori balio zai askori, jakiteko, eta gero ja nazioarteko jendeak azbe bai izan duten berba, baina batez ere, fikzioko formula hau badago, fikzioan normala da ikustea serietan eta horrela, WhatsAppen kontue, beste, eta gauza zen, zergatik ez gaurkotasun gaietara eruen, eta beste publiko batengan bebai gerturatzie, horrek ez du esan nahi, desagertuko dela betiko albiztegiz ez, ezer. Hau da beste bidea zabaltzie, eta hor egotie. Baina gauza hauek ongi daude, alaxe da. Gauza berriak behar dira, zier, oso bizio. Bai. Azkenean gero ikusiko zelan doan gauzi, baina batzu dinei, TikTok, hor dantzan egiteko, ez, zik egin behar. TikTok batzuk erabiltzen dute dantza egiteko, baina beste asko. Beste zerbait. Asier, urtarrilaren 25ean estrenatu da plataforma guztietan review, aurre estrenaldia Bilbon izan zen, nola izan zen estrenaldi hori? Izan zen ikaragarria, ez genuen, karo, kristonek gaitza zegoen, euriz eta leku egon zandan, 150 lagunentzat, eta azkenien 200 piko etorri ziren, bete izan dan, eta batez ere hori feedback hori ikaragarri ze, eta neu beti dino joe. Erdize ziren gaztiek, eta horren kritikak entzuti eta oso aberazgarri ze, zeitzik eurek esan dozti asko joe.
hau da behar duguna, edo nik ez dut ikusten telebistarik, ez dut ikusten albistegirik, eta zeitzik ez kontatu duzu gauza bat oso tragedia bat, eta gertatzen ari dena, eta geuk ez dugu ez da jakin bez, asistitzen dela hori, eta ikusi dugu, eta 10 minututan, azaldu duzu gai oso potolo bat bestera batera, eta gelditzu naiz gogoarekin bigarren atala ikusteko. Ikusteko, hori da ona. Bai. Urduri egongo zinen egun hartan? Urduri batez ere, karo, horatxien dauz egunek hilabeti ez eitzin neukin jot zerotik dana, gidoie, zuzendu, eta gero bai laguntzak errealizadore Pablo eta Mikelen laguntzagaz, eta produktora baten laguntzagaz, grafismoa, errealizadori eta euren laguntzagaz, baina talde oso txikia zen, orduan dinozu zer nolako erantzune eukiko dauen gero. Eta, klaro, inoiz ez da alakorik orduan bebai, mugitzeko eta komunikatzeko estrategia guztiz ezberdina izan behar da. Etzik, hor dauzkazu produktua ja edukize badauz YouTubeen, eta zer. Hor dauzta listo. Ez, heldu behar da, eta mugitu behar dira, ez da audientzien kontu hau da, bestera bat. Hasier, lehen programa hau gauzatzeko 19 egun pasa dituzu Aitamari ontzian, pasaden udako esperientzia. Nolako izan zen, esperientzia hori? Oso gogorra. Azten banaien berbaitzen eta... Igual negarrez hasiko zara. Kontzen badote ezin jote inberba ondo. Zitzik, klaro, hor nengoen grabatzen eta aldi berean batzutan, negarrez, ezke. Diez ja, 19 egun, hor itxosuen egin genuen familiz ez, etzik tripulazioko jendigaz izan ginen famili bat egin genuen, baina errezkatiek oso gogorrak izan ziren, eta haure bebai esaten zan dagoen, inoiz ez dugu euki alako esperientziarik, lau errezkate izan ziren, eta bakotxa ez dauka zer ikusirik bestikaz. Lehenenguen, beti dinot izan ziren, edo lehenengo errezkatea izan zen bakarrik praktika baten antzekua, 11 lagun. Bigarrena izan zen jutie errezkate baterantz, eta bapatien Libiako polizia hotian, eta jendiaz izan dan, errefusiatuak hasi ziren uretara botatzen, nahiago zutelako hil, bueltatu baino lehen euren herrialdetara orduen. Kriston zaratie neukondino dakot buruen help horrek, eta izan dan egon nintzen, Beldurra pasa duzu? Hilabete batzuk lorikein barik. Eta beldurra asko pasa duzu? Ez, beldurra ez. Ez, beldurra ez. Ez, beldurra ez zen, nire burua zen kontatzie. Eta eltzi ez eitzi, beti ikusten ditugu irudizek, eta dinozuz, beste errezkate bat, baina zer dago atzetik? Nortzuk dauz hor, familizek umikaz dinozuz, zelan nigo diez, batera, eta hori, batzuk ezaten, ez dakit, hau jadan nire 3., 4. aldia, egonaiz kartzelan, gero, bueltatzen banaute berriro, Libiara berriro joango naiz kartzelara, eta berriro ordaindu ez dakiz zer gaztiek bortzatute, Kriston kolpikaz, balan zaurizek, eta dinezu, zer da hau? Baina, hau ari da gertatzen, eta gehienok ez dakigu, zer dagoen atzetik. Eta kasu hontan, politza izan da, zeitzik, lehenengo aldiz bebai lortu duguna da, jakitie, zelan amaitzu dizen historia hauek. Orduen, ikusten baditu zuen reportaiak, review hauek, ikusiko duzu, batzuen kasuan non dauzen, ia bizitza berri bat hasi dauie Europako beste tokitan, eta hori bai da politze, bai hori Aitamaritik esaten desan dozku, janezkin inoiz ez dakigu zer gertatzen den pertsona hauekaz. Zu bakarrikak zeundenana, ez? Zu izan zara kamara errealizadorea, gidoilaria, dena zuk egin duzu, zuzendaria? Bakarrik, han bakarrik, eta kontatzen, klaro, lehen esaten zan dozti, bakarrik errezkatetara gu ez, baina gero, ikusitze egunero eta egunero nengoela kontatzen eta Kriston erantzune izan zauela, dino, azkenien pentsaleike geu bebai gauzela hor barkuen. Eta azkenien nahi dugu jakin bizar zer gertatuko den, etzi zer gertatuko den. Eta eskerrak eban edo nik uste bebai edo neuraitzek zer ikusten dioki dauela, zitzik arrantzari da, eta dinot ez nahi elan Marie hor, etik pentsau, telefonu gaz denpora guztizen, aulan grabaten, kontatzen, gero programetan sartzen, albiztegitan sartzen, sare sozialetan, azkenien kamaleoi batelez nengoen, sare sozial edo plataforma bakoitzan era batera kontatzen.
Ni, atentzio ematen didana, orkestra gizona edo izan behar duzu, esan diguzu, nola ibili zinen lanean, da esan diguzu zein den review egitearen arrazoia, publiko horrengana iristea, baina orain, ikusi zaitut, streamerrek erabiltzen duten estetika moduko horrekin da ulki batekin, ze erreportaje egin daude, baina orain horrei bizitza bat eman beharko zaio, eta hori nola egiten da, ezu balduzu aurrez eskarmenturik edo? Importanti da, klaro, neure kabuz zeite esan duten, zitzik, klaro, azkenien telebistan bakarri dako galbiztean hori bizpairu minutu, baina hau da ja, zabaldu, guzti zabaldu, eta egon ordu bete live bateitzen Instagrametik, TikToken, eta importantiena da jasotzi erantzun horiek. Jendie jakin behar dau, gehu gauzela hor erantzuteko, eta albistegi bategaz ezin zuen berbarik ez ezer. Baina, kasu honetan bai. Kasu honetan bai, egia da. Orduen importanti eta estreinaldien gertatu zandan, nengoen neu izaskunegaz eta batien pentsa idatzin zandauen errefusiatu batek eta zan zauen. Ni egon nintzen barko horretan eta eskerrik asko laguntza eta orduen. Bai, orain albiste ona izango litzateke horiek alik eta gehien zabaltzea. Ikusiko dugu review pixka bat, hasi, hauxe da, review. Goizeko zeiak dira eta ikusten duzue, une honetan ikusi dugu, aurkitu dugu lehenengo barkua. Ok, reste tranquil. Vamos a repartir de gilet de sabotage, ok? Lehenengo erreskatea egitugu, 11 lagun daude hemen, oraingoaz Aitamarira, danak lasai daude, zalekoarekin. Relax, we are coming, relax! Relax, we are coming! Yes! Llévalo. La otra mano. Gonzalo. Hay uno más. Egia esateko, irudiak, izugarria dira irudiak, Hartan okin nuen nintzen nahi nintzen eta esaten nian, ze tonterikin guk kejatzen garen askotan, eta gero hau ikusita begira zer den. Eta gu tonteri batzukin kexatu iten ga, begira. Bai, ni ondino emozionatu ditzen. Eta normala da. Asier, tartetxo txiki bat emango izugu, bai? Izan ere orain ezagutzen duzun lagun batekin hitz egin behar dugulako. Aurreko astean jakin genuen Aitamarirentzat ia 1 milioi bateko isuna eskatu duela Espainiako Garraio Ministerioak, eta jakin nahi dugu berria nola hartu duten Aitamariko lagun bati deitu diogu horretarako. Izaskun Arriaran, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon danoi. Izaskun, hemen... Aupa, Izaskun. Aipatu dugu nola ia 1 milioi bateko isuna jaso duzuen, nola jaso duzue zuek isunaren berria? Bueno, egun honei bizita gero, ikusi duzuen, Azierren aurra estreinaldian egon ginen, urrengo gunean Azierrekin estreinaldian, atope egon gara hor, dana, aldi berien tripulazioa prestatzen misioa eta dana, eta jaso genuen, pixkate sorpresa, izan zen ez genukan honen berririk. Egia esan, inspezioa 2022ko 20. urteko inspezioa da, eta, genekien emaitza, baina ez genekien erreprodukzioa hau izango zuenik, ez? Orduan, orain zain pixka eta ber nola doien dana, errekurtsoa zabaldik, eta ikusin behar, ez? Ala eta Aitamari prestatzen misioa, bihar inspezioa pasatzeko da, eta, espero dugu ez izatea arazorik ateratzeko, ez? Inigo Mijangoz, lehendakariak esan bezala, ez leuke arazorik eman beharko misio aurrera eramateko, baina beti daukau aurdu da, ez? Eta Izaskun, zer dago isun honen atzean, zer dio ministerioak, zein dira argudioak, irregulartasunak edo inspekzio ikuskaritza horretan aurkitutako irregulartasunak edo zer da? Dakizu moduen beti Aitamari edozein mizinotara atera baino lehen hau, inspezio ikuskapen oso zorrotzak pasa dizkigute, ez? Eta batzutan gure itxasontzian ezaugarrien gainetik, ez? Ez zala hola izan beharko. Baina beti izan ditugu inspezio oso horrak, eta inspezio baten ondoren hainbat gauza edo hainbat akats izaten dira normalean, ez? Orduan Palermon egon ginen egun batzukan geldirik, inspezioa pasa ondoren, eta bertan ikusi dozuen 26 akats ustot, espan hau gaizki atara ziguten, beraietatik 7 larritzat hartzen dituzte,
eta, bueno, beraiek utzi ziguten Palermotik ateratzen Pasaiaruntz, hemen, akatxoiek zuzentzeko helburuakin, ez? Pasatzen da, akatxoietako batzuk ja orain zuzentzea ez daukola zentzurik, ez? Eta orduan, ematen daudala beste modu bat gehiago, gure erakunde, erreskate lanetan ari garen erakunde ezberdinoi, kalte itxeko eta zailtzeko gure lana hor, eta, ikusin behar, inspekzio honen emaitza honen ondoriak noraino heltzen dien, ez? Izaskun, gertutik jarraituko dugu gertatzen ari dena, orain hitz egin ezagun review hori buruz, ze iruditzen, ikusi duzu noski Asierren review, ze kazetaritza lana egin du? Bueno, nik bere kazetaritza lanaan ikusi nauen itxasontzian zuzenean, zan behar dut izugarrizko lana izauela, 24 ordu mobil batei pegatuta gontzan, horre aritu ginen, zer gaina konexio oso txarra izan gendun, eta nahiko arazo izan zauen. Egia esan aurre estenaldi horretara joan itzen ezer jakin gabe, guk ezer ikusi gabe geneukan, eta oso unkituta. Gauza bada bertan ikustea, eta gure lana zein den, eta hor, behin murgilduta zauzenien tentzio guzti horren barruan eta batzutan ez da koiztiente, zer egoeratan zabizen lanian, ez? Eta hori kanpotik ikusita, eta nik 8 emisioetatik 6 egonaz, eta esan behar dut hau azkena gogorrena izan dela, askogatik. Beti esaten dugu, ez, hitzalditan, eta sensibilizazio jardunalditan, gentian nahi hau dauela hil, Libiara bueltan joatia baino, baina esatia dago zat eta ikustea beste bat, ez? Eta hori tripulaziondako oso gogorra izan zen. Ordan ikusi dut indeula kriston lana, danoi hurbiltzeko pixkat, zer gertatzen ari den, ze egoeratan datorren jendea, eta zertara behartzen ditugun ez eukitzearen eskubidea lasai bidaiatu alizateko, ez? Formatoa da itzelaz, da laburra, eta nik uste dut jende askonak ganako, berak gaztei zuzenduta egin dau pixkat ideia, ez? Baina nik uste dut jende nagusi pilo bat ikusten da bilela, eta nik inguruan ikusten dutena kriston erantzuna daukola. Izaskun Harriaran, Aitamariko erizaina, misio burua eskerrik asko, benetan besarka da handi bat, eta review ikusten jarraituko dugu. Ondo izan, Eskerrik asko. Eskerrik asko, agur, venga, agur. Ikusiko dugu beste lagintxo bat, beste review pixka bat. Hauxe da, review Aitamari. Hi, Enoch, with a new look, how are you? Hi! I'm fine, thanks, bro, I'm fine, thanks. I'm here in Liverpool. Eta Italiatik horraino zelan egin duzu? Beste patera bat hartuta Frantziatik Erresuma Batura? Yeah, I'm paying against almost 2,200 totally. Too much easier than the Mediterranean Sea trip. Enoch, egingo zenuke berriz bidaia bera hasieratik? Never. Instead of that things, I chose to kill myself, that's it. All my sisters, brothers, I saw at that place, all my friends, some of them are died at the sea, some of them are died at the prison. So I have a pain. I have psychological things about them when I remember them going to working a job. Then I want to help my family also. This is my dream. This is my room with my children. I'm okay and I'm beginning a new life. Thank you for your support. Bizitza berri bat egiten ikuste ditugu, baina hori da ez da aipatu duena nola egiten zaio aurre gertatutako guztiari, ez da psikologikoki? Bakotxak dakon motxilie ja bertan herrizetan bizi izan dakoe horrek zukeinak esaten izan dagoen. Ni udakot umetxo bat autista da, eta haientza da animalia bat. Eta nik nahi dut alde egin hemendik, eta orduen orain ja eskolara due, hasi da medikuekaz, eta horrela, eta azkenin dino ez jo. Daukagun gauzek eta batzutan ez ditugula baloratu bezeitzen ez. Hori egia da. Bueno, geltokiak Jon Artanorekin egingo ditugu, Asier Sánchezek ere badituelako bat baino gehiago. Bai, urrutietan ibili gara Mediterraneoan eta orain Asierren bizibideian 3 geltoki. Aurrena itsasoan, baina Kantauri itsasoan. Bermeotik oso gertu Gaztelugatxe. Bai, niretza Gaztelugatxe eta Bermieta itsasue da beti okin jote harreman zuzena. Eta neuretza da Euskal Herriko tokirik edo importantiena. Igotxi goraino eta aizie jartzian
da kriston sensazioa, eta, bueno, seguruenik danak onzarian, ja gaztelu batzen. Orduan, urtean behin, gutxienez, juten nahi horra. Noiz joan zara azkena? Azkena joan nintzen, neure anaizen, justo, Aitamarira joan baino lehen, justo egun bat harinau, izan zen neure anaizaren eskontzi. Eta horre egon ginen, justo hor dago jatetxe bat onduan, eta hor gertu eta hor egon ginen. Etxea ere bada orduan, gaztelu etxearekin elotzen duzu, familiarekin. Bai, eta beti, klaro, da itzozue. Ze oroitzapenek harri dizkizu, etxekoak. Zu altzara hori, Asier? Ze politia. Nasai izu. Nasai izona hori politia du. Itxasoa aspalditik presente, eh? Hor pentsatzen du, jo, Asier. Hor gizendu haiz, Asier. Nore pixko dema martze hor gizendu haiz. Bai. Ez azkenin dinoz ezke. Hori neura hitze beti ondala nien Afrikan. Zuratxa arrantzala zen? Mariak Afrikan egiten zituzten. Bai, orain bebai dago Afrikan. Begira. Orduan, klaro, jende askok dauka holan haitze beti arrantzan eta beti honai amagaz. Gogorra izan behar du txune horrek. Itxasunen bizitza. Bai, azkenien beti ikusi, haitze gutxi ikusi dut. Bai, eta ofizio horretan dabiltzenen etxetan hori betikoa da. Bai, jende asko daki, eta zelan da emakume horien bizitza bai, eta azkenien euren bizi erdiz ez dauz gizonakaz, eta neu beti honai neura amagaz, eta neura hitz etortzen zanan, ez dakit, urtian lau alditan, eta ez da raza. Tira, aurreneko geltokiak postaleko irudi batekin hasi gara. Beti hau barrez, joe. Simbolismo handia duena, baina uste genuena baino sakonago eman gaituen. Joe. Ea bigarren geltokiak ematen digun, bigarren geltokia lehorrean dago. Bai. Magutxi parke aukeratu duzu, hori Iruñean dago, pixka bat itxasotik urrunduta. Bai. Zergatik Magutxi, zergatik Iruñea? Azkenien hori izan dizalako neure unibertsitateko urtiek, nik ikasi nunan Iruñean, Nafarroako unibertsitatean, eta parke hortan egiten zan dugun lehenengo parranda horiek, eta lagunek aziziotik ginen parke horretara. Lehenengo momentutik, ja nobata dakoten zan dizen, eta lehenengo momentutik ja hor ziren nobata hori, eta gero ja nire lehenengo San Fermina bebai, hori ikusten ditut unibertsitateko lagunek. Afrika bai da importanti ez, etxi justo nik ezagutu nun unibertsitatean Afrika baeta, izan zen nire irakasle izan zen, aurkezle inguruko praktikak egiten ginitun, eta hasi nintzen aurkezten, beragaz, praktikak eitzen, eta San Ferminak, eta orain ja beti joaten naiz, ezin falta. Urtero? Urtero joaten naiz, eta hor biltzen gari ez beti lagun guztizek, eta unibertsitateko lagunek, eta... Eta bikoa denez, unibertsitatean, norberaren ikasketetatik kanpore, gauza mordo bat ikasten dira. Asko. Oie, beste programa Bai, horrek jadi ez dakit, review asko onbidiz horretarako, ja. Eta... Ez da itzal badizen kontau. Hirugarren geltokia, gaur egungo bizitokia, Bilbo. Bai. Eta bizitokia, eta lantokia, eta hemen ere lana baina gehiago ere ingo dituzu, adibidez, uri bitarte inguru horretan. Bai, nire irize da, Errize Bermio eta irize da Bilbo, eta justo, uri bitarte, bizi nahi ez azpikalitan, eta hor egoten naiz denporazko, baina gero, ez dakit pentsatzera eta joaten naiz kirola hitzera edo korrika hitzera uri bitarteko inguru horretara, Guggenheim onduen, eta kriston biztak dauz, eta hor ja diez pentsateko ebai emoten dago denborie, baina lasaitzeko eta estres puntu hori, tentzio hori ebai deskonektatzeko, deskonektatzeko, eta askotan gauetan joaten naiz eta korrika hitzera, eta beti tarte hori da bereziz, eta gainera kriston Guggenheim onduen ja korrika hitzea,
Kriston maila da ja hori. Ba, ez dago ekit, baina eman egingo dizut. 7 kaleetan bizitako naiz neu ere, eta Bilboko EITB-en egoitzara joateko 4 kilometro terdi bizikletan zora. Hori, bai. Neun metro juten nahi, Horretipa. Metro juten nahi normalien, edo korrika. Ikia eskusa portatu zara, eta estimatzen dizugu geltokia konpartitzeagatik. Oso, ongi zora, garri eskerrik asko hartano. Hiru geltokiekin unkitu zara, ez dakigu hurrengo honekin unkitoko otezaren, baina agurtu egingo dugu. Xabier Casado, arratsaldeon. Hombre! Arratsaldeon, danoi. Asier emozionatuta, danoi emozionatuta hemen, Xabi, zu ere, Asier bezala albistegietatik ezagutzen zaitugu, baina lankide izateaz gain lagunak zarete, ez da, Xabi? Hori da, bai, aspaldidanik. Bio gara bermiotarrak, txikitan ezkinen ezagutzen, ezkeneukan bata bestearen berri, zentro ezberdinetan ere ikasi gendulako, baina gero 17 urte inguruan bani institutuan hasi nintzenean, lagun bakeunkan komunean eta orduan ezagutu ginen, eta ordutik ona kuadriakoak. Ja, listo. Beraz, hor ezagutu zenuten elkar, ez da instituto garai hoietan, Xabier? Bueno, parrandatan eta holan gik dago, parrandatan gizau, bai. Bai, ni institutuan nengoen beraia unibertsitatean, eta bai, baina lagun bakeunkan, Ana Baies ez dakit akordaten zaren Asier. Bai, goratzen do, jo. Eta Anari esker ezagutu ginen, eta ordutik kuadriakoak eta gaur arte. Gaur arte, bai. Eta hau izilik erun dago, gaur ez dago esan beste bez. Profesional ona. Hombre. Asier, institutu garaietan eta ezagutu zenuten elkar, orain lankideak zarete. Sekula pentsatuko zenuten puntu ontara iritsiko zinetenik? Ba ez eitzik. Lehen hau, klaro, bera ikasi izan dagoen beste gauza batzuk, eta azkenien bokatue, gero azkenien kazetaritzan sartu zen, eta dinozu joe. Azkenien lagunek eta leku berdinien albistegitan, eta zeitzik ez, igual etorkizunean plato baten bizok elkar, ez da hitz, baina... Batedaki, bai. Kuriosoa da. Alaxe da. Haizu, Xabier, kuadrilla berekoak bior bermiotarrak, eta esan digute batun kuadrillakoak zaretela. Esatuko diguzu hori mesez? Bai guztitan. Batun da, Bermeoko esakera bada, da, bueno, hainbat jente batzen dauen nukleo bat, ez da, bi lagun hasten gara parrandan, eta gero 3, 4, 5, da azkanien gaua amaitzen dugu, igual 20 lagunen bueltan, ez da? Da gure kuadrilla apur bat hori da. Batun. Bai, batun. Imana daukaztu ez dugu, ez da? 3 kalera, da gero... Danak dugu berba, eta venga, venga. Eta aztena jendi sartzien, eta... Bai, hori gure kuadrilla da, bai. Xabi, Bilboko parrandak eta ezagunak dira, zuek zaleak zarete? Hola, xarri ateratzen zareten horitakoak edo ez hainbeste? Bai, bagara. Beti izan gara parranda zaliek, eta lehen urteten ginen pila bat. Ostira, larun bat, igandetan beba, igual batzutan. Eta ja jaizetan, bueno, azten aguzizek eta Euskal Herriko jai guztietan, junin bigari ez. Azten aguzinen 10 gaue segiduan. Hauri bai egin zu, bai. Horan ja, batzuk adina daukagu apurrak gero eta altuago, eta kostatzen da gero eta gero, baina... Ez, hor gauz, on bigari ez, hor kalien. Hor beste review bat dago, ez da? Hau, bueno, hori ja da, bai, ordu txikitan emoteko. Haizu, Xabi, zer iruditu zaizu azken proiektua, bere review Aitamari hau? Bai, esan behar dut, alde pertsonaletik, esan behar dut oso arrona hola bai lankide eta bai lagun moduen. Indauen kazetaritza lana izugarri da, bakarrik egin proiektu guztize. Zora garriz da, aurre estreinaldian egon nintzen, kuadriakoak erean egon ginen, eta emozionatuta atera ginen. Han 2 kapitulu ikusi genitun, bigarna oso gogorra, gero etxean ikusi dudaz besteak, eta oso gogorra iten zait. Nik kazetari moduan ere, esaten dut, ostra, hemen emozioen kudaketa, eta lanaz aparte hemen emozioen kudaketa handia dago, eta oso zaila iruditzen zait, eta esan behar dut oso arrona hola, eta azkenian lortu duela Europarrok espilloaren aurrean jartzea, eta ikustea zer gertatzen ari den Mediterraneoan askotan, titularretan gelditzen gara, Italiako gobernuak esan dezaken izer, Espainiakoak esan dezaken izer, isuna dago, azkenean drama ikusi dugu gertutik, eta egetan hori eskertzekoa da. Eskerrik asko, Zabi. Ez dakizen bat bide ingote hemen jartzen, klinezan ondako zuieize.
Ederra. Bueno. Eskerrik asko, Xabi. Xabier Casado, eskerrik asko benetan, gurekin izan. Eskerrik asko zuei. Da gero ingu berba, Ba, ingo. Eskerrik asko, sekretu hain ondo gordetzeratik. Ondo izan. Zuet, aur. Bueno, gure txokoak. Mikel Elizegi. Gaur emozioz betetako programa da, eta iduitzen zait guain ere, gure Asier emozionatu ingo dela, nik ekarri dan Urdaiazpikokin. Asier hau diferentea baita, Urdaiazpikoz behitu maialen, jaurrela pozik dago. Bagarko gure protagonista, Usurbil, Urdaiazpikoa, Bordatxo eta Paulino. Hor txutziko du, baina lehen biziko betiko joku bat egingo du. Etorri zaitezte. Emozionatuko zara. Honekin ere, deskonektatu ingo zu hasi. Zer polika den deskonektatzea. Cuidao. Joe, hau da ja, hombre. Cuidao. Jan bai, barre eta barre dago, ez da begiratu behar. Begira, oso ongi dago. Kriston Urdaiazpiko. Jon ez dakiz zergatik parre egiten du, no txutziko du. Ez da goitxuta Urdaiazpiko nahi. Gauza bat esango baina bat ez da inona, ez. Cuidao. Nik zalantza asko ditut, Zalantza horreka. Bueno, nik ez jarraituko dut. Bai. Nik ustut, hartanu ere emozionatzen ari dela. Honekin emozionatzen dela. Ni Paulinokin egon naiz Bordatxoko nagusia da, taberna zoragarria, eta berak artista da Urdaiazpikoa eta ezurrak entzan. Berak erabiltzen du Urdaiazpiko osona. Hemen bi daude. Jokoa da, ea asmatzen duzuen, zein den Paulinoren Urdaiazpikoa. Eta zer egin behar dugu, probatu? Probatu ezazue. Hemendik hasiko naiz. Basi hortik. Ez, nahiago, tantetik hasiko. Bueno, hau ja, da. Zue probatu, nabaitu, saitu, probaitu. Gazteleraz esaten den bezala, las apariencias engañan. Bai. Honena edo... Zein den, ez Paulinona. Paulinona, zuei zer ditzen zaizu. Nik esan dut Paulinona kalidade oso ona dakala. Proba ezazu, Paulino bidali beste zatitzuen euretzera. Probatu, eta gero esan. Bueno, nik kompromiso bat eta hau probatu dut. Hori probatu, bai, probatu ezazu, Nik bestie, ez dut ez da probatuko. Bera emozionatzen ari da. Gaur emozioz betetako programa dakagut, hori gauza erra da. Ni bestie ez da probako bez, Gure Asierrek besta ez da probatu nahi, bale. Orduan galdera, zein da, zein uste duzue, Paulinon Urdaiazpikoa dela. Espero jota hau izatie. Zuek zein golaserako txiko ditugu? Paulinona. Bai, oso ongi maialen, oso ongi. Kontratada. Ikusten dira, ez da? Vale. Kastina horrela ingen, oso ongi. Eta ikusten alda kameren atzeko aurpegia. Nola izazkiu begiratzen. Bai, zuek ez zaten guztoriaten. Berriz ingo dut galdera, Jan eta Jan aizarete. Berriz erakutsiko dut, nik ustu diferentzia ia ez dela nabaritzen ere. Begira ezazue, zein da Paulinon Urdaiazpikoa, hau eskuinaldekoa, nire eskuinaldekoa, edo hau nire eskerraldekoa. Ze gustora izaten jaten, zain da. Uste dut Asierrek garbi daukala, ez? Asierreri utziko dugu, Asier. Zein da Paulinoren Urdaiazpikoa. Nik besti ez dut ez da probau bez. Bale, ez duzu probatu. Orduzuk esan guzu. Hau izatie. Ikusiko dugu ea Paulinoren... Imaginatzen ez ez? Alaxe da, gure Paulinoren Urdaiazpikoa. Alaxe da. Justu nire izan, eta hori begira. Hau marka txuria. Marka txuria. Bueno, esan dudan bezala, Paulinok izugarrizko begira mentxe dago argazki. Begizorrotza, Bordatxo taberna, Usurbilen, Paulino, razio, kroketak denetatik errakiten ditu. Baino artista handia da, Urdaiazpikori ezurrak entzen. Ikusi nahi alduzuen nola egiten duen. Paulino, let's go. Epa! Paulino! Hobe! Ahí ba! Ze guapo bujandak inda dena. Gua oso rufino gara, esatezun. Bujandak ikizuz, otzik ez? Paulino, Bordatxo eta berna, zemat urte melanean? Igual, 15 bat urte bai. Kutsiko aldeak zer dagoen sukalde hortan? Ze sekretuak daude? Etorri nek. Venga, guazen. Hau da basukaldea, Paulino? Bai. Ez dek handia, baina ikuste zuen, taga. Bordatxeko las estrellas, los platos estrellas zeintzu dira. Aragi osila, kroketak, mingaina pipar berdiakin, eta Urdaiazpikoa. Urdaiazpikoa. Eta zandiak alere, mingaina. Haure probatu imarkoit, Paulino. Eta jendea kanpotik etortzen da, hau jardea. Propio jata, bai? Ai, que buena está la lengua de Paulino. Cuidado. Baina enteratu nuk,
Itzala, artista izugarria, Urdaiazpikoi ezurrak entzen. Ikusi nahi aldezu. Bai, guazen, joango ditu. Bera, guazen. Zorretik. Hemen importanten hasirako zeizaten da. Beroketak. Girekin ingo ditu, Paulino. Koño, musikarekin. Gira. Azimara, beroketa, gira. ¿Cómo es la beroketa? Importante, ya berotu. Ja, izarrita guaine. Ez gitek iztutu, Hortxe sartzen da? Hori da. Izu zaigo xoa da kanona. Eta gio, trakata. Taka. Ez dago ja. Maravilla! Bravo, ai. Ya dentista, yo marrano. ¡Hostia! ¡Hazte esa cuenta de Paulino! Bueno, Paulino, hau ikusita ondoren flipatuta utzi diak. Beira zain izer duan hemen. Nikin joku bat. Hau da supermerkatuen aurkitu duan merkena. Ire Urdaiazpiko eta nerea asmatzen duten zein den zurea. Zer iruditzen zait? Pero, denak asmatzia. Aber zein den Paulino Urdaiazpiko. Xasta, venga, Paulino. Bordatxok lortu du elizigenen kalitatezko zeilua. Araxe da. Pazak emetxe. Honore bat. Hoxe. Apa. Erki gelditu da. Guazen, Paulino. Egunon. No. Qué sorpresa. Qué sorpresa. Asmatzen duzuen Paulino zein den, bai? Ojo! Las apariencias se engañan, batzutan. Probatu. Ojo! Ik hau esaten dut. Ik berriti probatu nahi dut. Amiga, cara! Kajik ezenta, Ibar, ze beste zatitxo da, probaza. Venga, que me... A ber, ze esaten dut. Zein da Paulinona. Zein da Paulinona. Hau, dudak dituzu. Edo zuek nahi zuten hemen gure kontura bazkaldu. Gitako, claro. Ire Urdaiazpikoa ze plateran zeok. Pentsatu ongi, Paulino. Pentsatu ongi. Zein da? Ara? Ze pasatzen, zu patata batzuk, unas bravas, zerbait, cariño. Paulino, gaina bujandar erorizik, ala bujanda. Dudak dituzue. Paulino hori? Brillua. A ber, Paulino asmatu dute? Halaxe da, asmatu dute, Paulino. Halaxe da, oso ongi asmatu duzue, Paulino txapelon. Paulino, haze ripolitia dakazun. Huelurreko ondo, tapereita, zer mauzaudet, Hau joku bat da. Asmatzen duzuen, zein den Paulinoren Urdaiazpikoa. Entenditzen duke, cuidao. Hau esango nu. Lurrek hau esango luke. Zuk toka jo, dudak dituzu, oso ongi. Hoxe ditzen zait, nik ere Urdaiazpiko ona ekarri dut. Hau. Nik ere uste du, hau. Ora, Paulino. Bai, ikita bazidek. Ai, alaxe da! Denatan asmatzen dut, Bueno, placer bat izan da. Aio, mi esker. Bueno, ikusten duzuen ere plateran Urdaiazpiko geratu da. Paulinoren platera utxitako. Horrek zer esan nahi du? Bordatxoko Urdaiazpikoa hobena izan dara. Halaxe da. The winner is Paulino! Ikusten alduze, gure Paulinoren platera utxutxa, kampeon. Kriston Urdaiazpiko. Oso, eta mila gauzaitu osonak. Aupa, Paulino. Aupa. Zuek eren erkian duzue, emaialen. Herritarrek moko fina daukate azkenean, Bai, pina batean konturatu dira. Oso ongi, eskerrik asko, Mikel, zorregarrik. Aizu, Asier, bi gauza ekarri dizkiguzu bat, guretzat katxi baso bat den hau, ezta? Eta gero eskumuturran ikusten dizugun festivaletako sarrera bat ematen duen hori. Inkluidoitakoa. Zer da? Baitu hauri, zeuentzat baso hau, zer, ikusten bazuien, katxi bat, parranda, jaize, baina, klaro, baso hau zen eurentzat hemen jaten zan dauen refusiatuak, eta ez zeukaten espoltzarik gordetzeko gauzek, erabiltzen zan dauen katxin bazue, horbe bai gordeteko, baina normalien jateko orduen hemen, arroza, kuskusa, edateko momentume bai, zen baso hau danatarik erabiltzen zen. Platera nintzatekena, ez da? Hauri. Beharrezko tresna bat, ez, bereientzat. Eta TikToken egin dugun bideo bat, justo asteburuen igo dugu bideo hori, eta
kriston arrakasta izaten ari da, zeitzik jendie, klaro, hasi zanan, esaten, hau da jaiz etal, baina gero ikusi da zein den errealitatie. Eta kasu hontan, berdin, pultsera laranja hau normalien, igual festivaletako edo diskoteka batera sartzeko, kasu hontan, barkura sartzerakoan emoten zaie errefusiatuei eta bakoitzak dauka zenbaki bet. Horrela kontrol bat dago, osasunen kontukaz, jateko momentuen, eta honek zer esan nahi dauen batez ere inor ez dagoela beste batzuen gainetik, danak direla Denek daukate hori, komuturrean. Asier, gogoratuko dugu noiz baino nola ikus dezakegu, non ikus dezakegun review? Badaude nahieran ikusteko guztiak, 3:10 euskeraz eta 5 erderaz, eta gero bestalde YouTubeen, EITB-ko kanalean hor daude. Eta edozer gauza nahi izanez gero, ipini harremanetan irekin, Instagrametik edo TikToken, abildua, Asier Zangar kontuan, perfilan, eta hortze izango dituzue galdera guztiak. Asier Sánchez, mila esker benetan. Gurekin izatearren, zure lan erakustearren, merezizuelako. Eta ongi izan. Mila esker, venga, zorte arte. Eskerrik asko. Iba zuek, hartan hori elizegi. Oso ongi. Gaur ondo, Hartan horren geltokiak dikainak, eta elizagiren Urdaiazpikoa. Ondo, ara, begira. Begira gure protagonistak. Hauek ere gaur telebistan atera nahi dute. Ariz Gamboa, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote, arratsaldeon, ikusentzule guzti, ze txintxo dauden zuei begira. Bai. Nere atzean, adi. Txintxo. Bai, txintxo, ez daukate hartzaiaren antzik. Egia esan, badirudi telebistari begira daudela, baina telebistan daude. Ez dakit badakiten hori. Jakingo dute. Bai. Ze jakingo dute hauek. Hauek pentsatzen dutena, hori da pentsatzen dutena, eta ea jana nun dauen, besterik ez. Bueno. Aritz, oso irudi politxa, oraintxe astelen honetan erakutsi diguzuna, gaur zertan aritu zara, edo ze kontatu behar diguzu gaur? Begira, Xabi, ikusi zergatik dauden hain gustora eta hain lasai. Beraien azpiak ikusten dituzue? Azpi berriak dituztelako. Goixoak. Sartuko naiz. Badakizue ze sensazio ematen duen ohea maindireak aldatu berri daudenean eta bertara sartzen zarenean goixo. Beraientzako berdin gertatzen da, ikusten duzue. Hemen azpian, pixka bat apartatzen badut, agotza, ikusiko duzue, zuzenean ja zorua dagola. Gaur, azpiak atera dira hemendik, eta hau da, hemendik 2 hilabetetara eukiko duten, ohe berria, demagun. Badakizue lastoa beti, beinta berriz botatzen dela, kapaka botatzen dugula. Baina tarteka, hau betetzen denean, azkenean egin beharra daukaguna badela, azpiak atera, ez. Eta hori 2 hilabete? Azpiak ateratzeko eguna izan da, beraz, hori da. 2 hilabete gutxi gora bera beteko zaigu. Ez da beti berdin, ez dagolako beti ardiko puru berdina, eta beraz, hori zaintzen dugu, ez. Gutxi gora bera ze altuera daukan azpiak, eta horren arabera atera. Orain dagoen ardiko puruarekin, eta egongo diren denborarekin, pentsatuta ja arkumeekin ez daudela, gutxi gora bera, hilabeteren bueltan, ateratzea tokatuko zaigu berriro ere. Gero berriak jarritak gustora egongo dira, baina seguru bere ala zikintzen dutela, Aritz. Bere ala zikinduko dute. Eta hau da gure lanaren parte importante, garrantzitsu bat badakizue, hau azken finean guretzako urrea bezala dela, ongarria dela, onuragarria den zerbait, lurrean zabaldu behar dena, tratamendu berezia behar duena, hain zuzen ere, gure etorkizuneko belarra bertatik aterako delako, noski. Bai, azpi goxoak, Elizegiren Urdaiazpiko goxoa bezala gaur. Dena goxoa. Gaur gonbidatua bermiotarra izan da, Aritz, eta zuk ere bermiorekin lotura daukan zerbait erakutsi behar diguzu, ezta? Bai, landa ere hitz egiten dugunean, lurra eta barnealdea askotan erakusten dugu, baina, kostaldea ere badugu, eta bertan ere, itxasotik, naturatik lan egin izan dugu eta egiten dugu. Eta horretarako, arrantza baliatzen da, eta arrantzarako sareak. Gaur, saregileen inguruko historia eder bat kontatuko digute, beren protagonista, zuzeneko protagonistak bermiotik. Ikusi zazue. Ni nahi Maria Uriondo. 88 urte, bermiotarra, ortoportun jaizue, da 13 urterak hasi naizen saritan, 21 urterako inaitzen Usandra, da gure biharrezan daba horrotza bizan da danerako, horrotza taribarik ez dugun zereginik.
Mari, sarea konpontzeko horrotzetaz hitz egiten diguzu, bereziak izango ziren lan horretarako, zein zen horrekin egiten zen lana eta zein zen bere berezitasuna? Horrotza beti zaten zen aldanik eta etxurozuen sarri etxeko berak horrotzak harinkorri du, inoiz etxe zeinatzaulan brillu monbere. Gu biharren hasi gainen oleskuk esan diz. Oleskuk gero ni jubile orduko ja etorzin plastikozkuk. Da bizatzen duz biharrerako boste sei horroz bai. Garbi dago, saregile lana oso gogorra zela, baina ze baldintzetan ematen zen, kanpoan egiten zen, barruan egiten zen, ze egoera zen zuena lanean? Kalien etxe esan du, hango izen etxe esan du, aurrigoregoko habitazioen horrez esan du, barrizek etxeko dizenin. Bai, aberizet izenien dana kalien. Eurina ja terri, toldi mintxe eta berorik handizenin bebai, kalien. Ez duk izan leko hori bape, loizeren baten edaulan bai, generalmente, moien edo baporien. Zein zen Usandrearen funtzioa talde horietan eta lan guzti horretan? Usandre funtzio izan da lelau, grupue berari. Jauik agin juten zu Usandre. Usandre nintzo, sare baten bidot, train bete, haunen besteko. Zuk esan bizaz, haunen beste pieza ekarri, haunen beste egin, da gero organizio bizu zeure biharra, zeure gentiaz. Nor, zein biharretan imini. Pausoz pauso, nola izango zen sarea konpontzea horrotz horrekin? Tarratari dauzitxe dator dauzitxe, eitzen zu bizarrak afaitxaulan, da gero datortzuli honetara haulan apurtxo eta dauzitxe, anarregla, dozta bere segi. Larra izebezin zukarga gero mailetik, segun zen maile gazauzen biharrin. Maile txiki jeba da, horrotz asko ezin zukarga, ez da pasaten. Materialak modernizatu dira, garai bateko horrotz olazkoak edo egurrezkoak ja ez dira erabiltzen, plastikozkoak dira eta gainera lana bukatzen ari da. Zergatik? Baporrekak amaitzu dizenin, ez da horren lanik. Ja, norentzako eta gero orain, baltzaketek hartu ez da, beste gauze bat. Baletxetek atxine, konpondut esan den modu, ez da diru kaileaten pagateko. 14.000 pesetazea zare bat etxena. Da gero zetu dut, 1.000.000 pesetagaz neuken jut. Etxe, bai gaur holan ezin je, ez da diru kaileaten. Andrapilo bat elkarrekin sarea konpontzen, kalean, elkarrekin orduak sartzen. Han asko hitz egingo zen eta kantatuko zenuten, ez? Bermioko portuan goizeko ordu biletan, ez da entzuten besterik, ez da entzuten besterik, ez da entzuten besterik, txau! Atrakaizu batela, egize da, neuk ikusiko edalako, eso es verdad, porque lo he visto yo. Horrotzaren bidez, konpondu ditu emakume saregileak herriaren beharrak eta sarearen bitartez arilkatu ditu iragana eta oraina Mari Usandreak. Eutsi, herriari eta lotu lurrari. Ze bideo ederra, ze emakume indartsua eta ze pasioz kontatzen duen berak egindako lana. Barrezko itzelezko lana eta askotan, ikustezina, ez? Bertan izan da, oraindik badira antolatzen dira, eta Usandrearen figura, berak izugarrezko rekonozimendua dauka, bertan egon ginen beste saregile batzuekin, eta azkeneko Usandrea da, bera, hain zuzen ere, lan hori antolatzeko ardura hartzen zuen persona, ezta? Eta gero eskulanaren garrantzia, ikusten duzu, horratz simple baten atzean, ze lana zegoen, teknologia simple horren atzean ze lana zegoen, eta ze garrantzitsua baldin eta gure arrantzaleen lana behar bezala egin behar balin bazen. Halaxe da, Aritz, eta egia da askotan esaten da, ezta, leku bakoitzak ditu bere ezaugarriak, bere bereizgarriak, eta Bermeok ere badu, ezta, badu bere izaera eta bere itsasoarekiko lotura sakon eta indartsu hori. Bai noski baduela, eta gure kostalde guztian zehar topatzen dugu errealitate hori gu Bermeon egon ginen, baino pentsa Xabi zuen etxean bertan hori jon, ezta, edo Getarin bertan, alegia, kosta guztia zeharkatuz zenbat emakumek horrotza eskutan lan egin duten guk zer jan eukial genezan, ez?
Eta bueno, Bermion ezagutu dugun errealitate horri gainera, ikusi duzu, euskera hizkuntza politiari lotua izan denez, horrotzak ez dira asko aldatu, baina begira euskera politiak kateatzen diren, sare hoien bitartez gure Euskal Herriko kostaldean, eta hoien bitartez historia gordetzen direnez, hori gordetu behar ditugula, baita hauek kontatzeko baliatzen ditugun hizkuntza eder hauek. Bueno, eta aipatu du, aipatu duzue gerozta gutxiago dagoela, baina egia dena da oraindik ere badela, esate baterako orain dela denbora bat gure gana etorri zen Hondarrabitik gazteena, baina oraindik ere lanean jarraitzen duena. Bai, eta oraindik eusten diote lanari. Lanari eusten diote, ezaztu, azkenean xos batzuk ateratzeko, beraien ogibidea delako, eta ogibide duin bat delako, baino egia da teknologiak eta beste material batzuk eta beste arrantza bide batzuk aldatzen ari direla eskaera hau, eta poliki-poliki desagertzen ari dela, ez? Eta agian etzaio ere ofizio honi beharrezko duintasuna eman, behar bezala segi dezan, ez? Bueno, dena delakoa, oraindik errealitate bat da, eta gure ondarearen parte da ere, eta hori ezagutzea ezinbestekoa dugu. Barnekaldean lanean ari garen bezala, kostaldean ari gara, kostatik barrura eta barrutik menditik kostara lan eta bizitzen garen herri bat garelako. Ariz Gamboa, eskerrik asko gaur Bermiotik gure kostaldetik aritu zara, aste osoan berriz zurekin izango gara. Ondo izan, ondo bukatu astelena, eta zuek jakizue bihar hemen izango garela berriz, bihar beste korapilo bat askatzen saiatuko gara, biharko kasuan ospitaleratzeen ondoren izaten ditugun arazo psikologiko hoiei buruz arituko gara. Eta gonbidatuak bi Oiana Iguaran eta Amaiur Luluaga Amaraun ikuskizunari buruz. Orain, eguraldiaren iragarpena. Bibago! Eta biba zuek! Eta txalotu naute, mira eder batez, doatzu sentitu naiz.